Gaueko 8:41 hogeita 2:06 irabazita hautsi zituzten pronostikoak Lasok eta Albisuk joan den larunbatean Lizarran Jaka eta Iztuetaren aurka. Binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako bigarren jardunaldiko bigarren norgehiagoka izan zen, eta Nafarrarentzat eta Gipuzkoarrarentzat izan zen puntuan gogoratuko dugu aurreko jardunaldian biek ala biek irabazi egin zutela, batetik Jakak eta Iztuetak larri irabazi zieten Larrazabal eta Mari Ezkurren Ariagoitzen, eta aldiz askoz garaipen erosoagoa eskuratu zuten Lasok eta Albisuk Tolosan. Hasieratik, ez zuen batere kolorerik izan, Laso eta Albisu jaun eta jabe goitik berako partida egin zuten. Jaka erabat jokoz kanpo egon zen partida osoan zehar, apenas izan zuen abagunerik, Martxelek ere agintzeko ez zuen betarik izan ere partida goitik beherako partida jokatu zuten Lasok eta Albisuk, eta ez dago beste analisirik egin behar. Unai Laso aurrean oso bizi ikusi genuen, sotamanos asko luzatzen, tantoak amaitzekerako garaian ere inspirazio ikeragarriarekin, eta gainera atzean Joranderrek oso ongi lagundu zion, agindu egin zuen Ataungo atzelariak, eta ondorioz Iztu eta aspaldian ez bezala dezente sufritzen ikusi genuen. Larri xamarra amaitu zuen joan den igandean Agoitzeko partida ura, azkenerako asko gogortu zen, eta badakigu askotan Iztuetari partida gogortzen bazaizkio, ez dela hori oraindik ere bere gunerik indartsuena edo bere fuerteena esango dugu, eta gainera ezin baita ahaztu oraindik ere 21 urte besterik ez dituela, eta fisikoki guztiz egina ere ez dagoela, ezta? Naiz eta pilotari aparta den eta etorkizun ikeragarrikoa. Baina aurrekoan veteranoak Joranderrek dominatu egin zuen, nabarmen gainera, goitik behera, eta benetan partida bikaina jokatu duten, 12 eta huts aurreratu ziren, eta kolore guztietako tantoak, Albisuk errebotazoaren bitartez egindakoak, azkenerako gogortu eta Iztu eta galdutakoak, Lasok errematearen bitartez ere tanto asko egin zituen, sotamanos zuloak irekitzeaz gain, 18 eta 2 iritsi ziren bigarren etenaldira, eta azkenerako 22 eta 6 amaitu zen. Eta bigarren puntua, Laso Albisu bikotearentzat, Jaka Iztu eta berriz batekin geratuko da, eta txapelketa esan nahiko emozionante dago une honetan, eta ikusiko dugu ea zer gertatzen den datorren jardunaldian. Bihar hasiko da, bihar izango dituzue bi bideoak, bai beseriekoa eta baita txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako 3. jardunaldi horiena, eta ikusiko dugu ea zeintzuk diren pronostikoak, eta ea betetzen diren. Gogoratu beraz, Jakak eta Lasok eta Albisuko 22, Jakak eta Iztuetak 6 Lizarran.